Eta azkenean zeioa. Hortik ekarri dugu. Zeio, bai, hortik dago. Bueno, mila esker, eta, bueno, hamentxe hasten da kolaborazioa. Ikusten duzu zela hitzarmen honekin, hasiko da .eus fundazioakin eta Elgoibarko udala zeuen eskulagatzen da lokal honekin. Bueno, ia berre daukagun kolaborazio estua. Seguro baietz. Eskerrik asko benetan, guretzat hona etortzea, bueno, plazer handia izango alde guztietatik ikusita, ez? .eus fundazioaren helburuak betetzen lagunduko dozku hemen egoteak. Eta beraz, zuei Elgoibarreko udalari benetan bihotzez mila esker. Hemen ia ez dakite, toki oso estrategikoa da, kokapena oso ona da eta guretzat oso toki egokia. Eta gure helburuak badakizue, gure helburuak direla euskara ingurune digitalean bultzatzea, euskararen baliogarritasuna erakustea, euskararen erabilpena ingurune digitaletan bultzatzea, eta batez bere sentitzea euskarak tokia dakola, presentzia dakola mundu berezi horretan, hor ere etorkizuneko Euskal Herria eraiki behar dugu. Sare sozialetan beste partida bat jokatuko da eta hor presentziak behar dugu. Eta hemen egotea oso ilusio handiarekin gatoz. Eta guretzat ere, nola baiteko modu bat topa behar dugu zuei eskerrak emotea eta prest gauz, udalak antolatzen dabezen gauzetan parte hartzeko, batez bere euskera eta ingurune digitalagaz lotuta dauzen gauzakaz, eta hor, posible balitza horten bere gustatuko litzaiguke parte hartzea zuek urtero antolatzen duzu, eta Euskal Elkartea Izarra guztio deitzen dela. Elgoibarko Izarra. Elgoibarko Izarra, euskara ala eskara, eta hor atal berezi bat eukitzea ingurune digitalari dagokiona, ez? Beraz, nik ez teko besterik esateko, benetan oso pozik gaude, eskertzen dutzuegu benetan egin duzuen alegina, eta hemen egongo gara zuekaz lan egiteko gogoz, eta euskara sare ingurune digital horretan presentzia egunero handiagoa izaten ahaleginduko gara. Oso ondo, ongi etorriak izan zaitezte hor bat? Besterik, eskerrik asko, benetan. .eus fundazioaren helburua .eus domeinak kudeatzea da, baina dela 5 urte sortu zen, eta apurka ingurune digitaletan espazioa irabazten joan gara, eta aurten 10.000 domenio lortzea espero dugu. Helburua da ingurune digitalean euskarak baliogarritasuna aukitzea, erabilgarritasuna eta batez bere sentitzea hori, euskerak badaukala presentzia nabarmena interneten mundu berezi honetan.